Egoitzek agentzia immobiliorio batean lan egiten du. Amets heldu zaio etxea saltzera eta baldintzak finkatzen ari dira. Egoitz hasita 3,8 handian. Gu kostaldean bizi garata, egoera ez da hain arraro. Etxeak gora, etxeak bera, eta jendea igaro. Saldu nahi duzu nire iritziz, hori oso ongi dago. Baina ez ote zabiltza saltzen, etxe bat baino gehiago. Ez etxe bat dut 5 gelakoa, 2 pausotara hondartza. Etxe aintzinean sagasti bat du, ta gibelean baratza. Baina ez dut nahi ingles batentzat, horra baldintza zehatza. Ekar zaidazu euskaldun on bat, tal bada aberasa. Etorri zara zure herriko, jauntxo handien gisara. Duzuna dena utzi nahi duzu, eroslearen bistara. Eskatzen duzun afera baina, arrontean zailda ara. Diozuna ezin bai duzu bete, doni bandarra ez bada. Izan daiteke doni bandarra, nahi baduzu kantaria. Ikus dezala sukalde sala ta ikusi ataria. Kliente hori bila dezazun, egoitz ez da miraria. Izan dadila abertzale bat, baina ez bersolaria. Abertzalea ez bertsolari, non bada aski mirari. Negozio hau ez ote duzu, zuretzako aski handi. Espeintzaren bat jasoko dut ta, begiratu jozu ari, eta eskua baiet zabaldu espekulazioari. Baldintza bat zen salmenta dena,
biek adostu genezan, baina iduriz putreak ainitz, imobiliarien enpresan. Beraz adio etzaitut nik nahi, hartu bainauzu sorpresan. Berak hartu nahi luken hori, oraindik ez baitu esan.